Eguerdion. Ongi etorriak Arantzazuko amaren otoitzaldi honetara. Arantzazuko amaren otoitzaldia esaten du zergatikan bera dugu otoitzean laguntzen digun ama. 9. urrinaren 8. eguna. Egun hau Arantzazuko amaren ondoan ospatu nahi dugu Mariagandik evangelizazioaren bideak ikasiz. Eginkizun horretan ez gaude bakarrik, eskutik utzita. Ospaketzera goazen eukaristia honetan ere, Jesus gurekin dugu. Jainkoaren hitza entzunez, eukaristiako maitasuna ospatuz, Mariaren hurbiltasuna, fededuna sentituko dugu. Mariaren babesean ekin dezaiogun fede beroz gure ospakizunari. Kanta dezagun zeru lurren erregina, zutik garrita. Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Evangelioaren doaina egin dugun Jesus jauna izan bedi zuekin. Eta zure espirituarekin. Senideok, ospakizunaren hasieran utzi dezagun gure bizitza zauritua jaunaren errukiaren eskutan. Eska dezagun bihotz indartsua maitasunerako. Jesus jauna, gure argi eta gure bizi betea zarena, erruki jauna, erruki jauna, Jesus jauna, munduaren argi eta gazi zatera bidatzen gaituzuna, Cristo erruki, Cristo erruki, Jesus jauna, Maria lagun eta ama eman diguzuna, erruki jauna, Erruki dakigula jainko guzti zahaltsua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen.
Eserita bestuko dugu aintza. Aintza zeruetan jainkoari, eta bakea lurrean, haren gogoko gizonei. Denok berriz. Aintza zeruetan jainkoari, eta bakea lurrean, haren gogoko gizonei. Jaundita eder zaitugulako, gora zu, bedeinkatua zu, eskerrak zuri. Aintza zeruetan jainkoari, eta bakea lurrean, haren gogoko gizonei. Jainko jauna zeruko errege, jangoiko aita alguztiduna, gorespen zuri. Aintza zeruetan jainkoari, eta bakea lurrean, haren gogoko gizonei. Jesucristo jainko jauna aitaren seme, zuk entzen duzu munduko pekatua, erruki jauna. Aintza zeruetan jainkoari, eta bakea lurrean, haren gogoko gizonei. Zu bakarrik santua Jesucristo, Espiritu Santuarekin, jainko aitaren argita. Aintza zeruetan jainkoari, eta bakea lurrean, haren gogoko gizonei. Zutik otoitzerako. Egin dezagun otoitz. Jainko jauna, zure semearen odol ederraz adiskidetu zenuen mundua zeurekin. Eta zure ama Maria Virgina bekatarien adiskidetzaile egin zenuen gurutzearen ondoan. Emaguzu beraren otoitzez gure pekatuen barkamena iristea. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Eman zaigun fede doaia Jesusen berri ona, buztinezko ontzitan daramagu. Erasotuko gaituzte, sufritu beharko dugu, baina berri onak berak eutsiko digu biziaren pozetan. Jaiki zaitez, argitu badatorreta zure argia, esango digu Isaias profetaren liburutik hartuko dugun irakurgaiak. Isaias profetaren liburutik. Jaiki zaitez, Jerusalem, argitu badatorreta zure argia. Zure gainean ageri da jaunaren aintza. Begira, ilunpeak estali du lurra, gau beltzak herriak. Zure gainean ordea jauna agertuko da, haren aintza zure gainean azalduko.
Zure argira etorriko dira herriak, zure egun senti distitara erregeak. Jaso itzatzu begiak zeure ingurura eta ikusi, guztiak elkartu eta zuganaga datoz. Urrutiti datoz zure semeak, besoetan dakartzate zure alabak. Hori ikustean distiratsu jarriko zara, bihotza zirraraz eta zabaldurik duzula. Itsasoko aberastasunak zugana etorriko baitira, eta nazioen ondasunak zuri ekarriko dizkizute. Gamelu taldeak estaliko zaituzte, Madiango eta Efako dromedarioak. Sabatik datoz guztiak, urria eta inzentsua dakartzatela, eta jaunari gora eta gora diotxotela. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. kanta jaunari kantu berri, arek eginak harrigarri. Denok. Kanta jaunari kantu berri, arek eginak harrigarri. Kanta jaunari kantu berria, egin zarrigarriak egin bai ditu, garaile egin du, bere esku indartsu paregabea. Kanta jaunari kantu berri, arek eginak harrigarri. Bere garaipena azaldu du jaunak, bere salbamenekin zagertu nazioen aurrean. Ez du ahaztuko bere maitasuna, Israel herriari dion leialtasuna. Kanta jaunari kantu berri, arek eginak harrigarri. Lurraren gatz eta munduaren argi izatea dugu bokazio, berri onaren argia zabalduz. Evangelioan Jesusek berak erakutsiko digu nola saiatzen zen bera berri ona hori zabaltzen. Presta dezagun geure bihotza ireki Jesusen hitz hori entzuteko, zutik jarri eta aleluia abestuz. Denok aleluia. Aleluia, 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 aleluia.
dira, Birginak sabelean sortu, eta semea izango du, eta Emanuel ezarriko dio izen, Jainkoa gurekin. Jesucristoren evangelioa, San Marcosen liburutik. Aitza zuri jauna. Aldi hartan, Jesus sinagogatik atera eta Simonen eta Andresen etxera joan zen zuzenean, Santiagorekin eta Joanekin. Simonen amaginarreba oheratua zegoen sukarrarekin, berehala hartaz hitz egin zioten Jesusi. Joan zitzaion Jesus ondora, eskutik hartu eta jaikiarazi zuen. Sukarrak alde egin zion eta zerbitzatzen hasi zitzaien. Arratsean, eguzkia sartu ondoren, gaixo eta deabrudun guztiak eraman zizkioten Jesusi. Herri guztia bildu zen atarian, eta hark gaixo asko sendatu zuen, edozein zela ere haien gaitza, eta deabru asko bota zuen. Deabruei ez zien uzten hitz egiten, bazekiten eta nor zen. Goizean goiz, artean ilun zegoela, Jesus herritik atera eta bazter bakarti batera joan zen. Han otoitzean ari zen. Simon eta lagunak Jesusen bila hasi ziren, eta aurkitzean esan zioten, jende guztia zure bila dabil. Hark ordea erantzun, goazen beste norabait, inguruko auzoetara, horietan ere berri ona hotsegitera, horretarako atera bainaiz. Hala, Galilea guztian barna ibili zen, hango sinagogetan berri ona hotsegiten eta deabruak botatzen. Jaunak esana, Eskerra zuri jauna. Bederatzi horrena amaitzera goazen neurrian, ederki sumatzen du batek sekulako altxorra hartu dugula. Jesusen evangelioa eman zaigunea. Egia da, gure ontzi eskasetan daramagula altxorra. Baina benetako altxorra da evangelioa. Gure eskasiak ez dio ezertxo ere kentzen eman zaigun doainari. Gure hautadean erakusten baitu Jainkoak bere doain debaldekoa. Badakigu evangelioa bizitzeak, pertsonalki eta elkartean bizitzeak, pixkana berrituko duela gizartea. Evangelioaren indarrean sinisten dugu. Jainkoak bere erako neurria egin nahi du gure artean.
eta egingo du bere erreinua. Hori esan digu Jesusek, izan gaitezela argi eta gatz mundu honetan, gizarte honetan. Eraman dezagula berri onaren poza gizarteko egitura guztietara. Baina bereziki premian aurkitzen diren pertsona guztien gara. Jesusek halaxe egin zuen. Horregatik, Jesusek evangelioari gerri-gerritik heltzea gonbidatzen gaitu. Evangelioa geuretzea dugu erronka, geure egitea. Egia da, gaur egungo aldaketa sakon eta azkarrek ez dutela evangelioa bizitzea errazten. Egia da. Beste balio asko eskaintzen zaigu aurretik. Eta ondo dakigu nolabaiteko heroismoa edo eskatzen zaiola gaur fededun izan eta fededun bizi nahi duenari. Mariarentzat ere etzen bizitza erraza suertatu. Sufritu behar izan zuen. Sufrimenduzko amatasunean indartu zuen eta eutsi zion ikasleen sinesmenari. Geuriari ere bai. Fedez eta uste honez bizi dezagun berri onaren doaina. Zutiturik ekin ditzagun geure eskariak. Senideok, mundu osoarentzat eta bereziki sufritzen ari direnentzat bizi sentidua eta bihotzeko poza eskatu behar ditugu. Maria lagun hartuta egin dezagun otoitz kantatuz. Entzun jauna gure eskaria. Entzun jauna gure eskaria. Munduan bizi den Eliza osoaren alde. Bere ahalegin guztiaz, pobreen kontrako injustizia salatu eta berri onaren poza eskaini diezaien. Eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna gure eskaria. Otoitz egin dezagun, berri ona zabaltzen saiatzen diren guztien alde, bereziki kristau laikoen alde. Naiz eta giroa samurra ez izan, etxigabe jarrai dezaten beren testigantza ematen. Eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna gure eskaria. Politikan, kulturan edo herrigintzan, bere fedea bizi dutenen alde. Naiz eta egiten dutenaren emaitza ez ikusi, erori gabe eskain dezaten Jesusen berri ona. Eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna gure eskaria. Arantzazuko amaren oinetan elkarturi gaudenon alde. Ospatzen ari garen eukaristia honek, berri onaren langile izateko indartu gaitza. Eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna gure eskaria. Gure aita erruki horra, entzun gure eskariak. Emaguzu zure espiritua, zure erreinuaren lan pozgarrian saiatzeko.
Emaguzu mundu zuzena egiteko espiritua. Arantzazuko amaren otoitzez eta Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Senideok, egin dezagun otoitz guztiok batean, Eliza osoaren oparia jainkoari eskaintzerakoan. Jainkoa goresteko eta gizakia salbatzeko. Bakezko eta gorespenezko oparia eskaintzen dizugu jauna. Eta pekatarien babesa den Maria Birkinaren otoitzez eskatzen dizugu, gure pekatuak barkatu eta gida ditzagula gure bihotz aldakorrak. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin Eta zure espirituarekin gora bihotzak jaunak dauzkagu. eskerrak jaungoiko gure jaunari. Egokita eta zuzen. Egokida bai eta zuzen, zuri eskerrak ematea jauna, aita guzti santu. Eta zure miragarriak gorestea gauza guztietan eta gauza guztiengatik. Zure onginai handiagatik ez ditugu bazterrera uzten bide galdurik dabiltzanak. Baizik eta dei egiten diezu zure maitasunera itzul daitezen. Zuk eman zenion Maria Birkinari, pekaturik ezagutu ez zuenari, pekatariekiko bihotz errikutsua. Haren ama maitasuna sumatzean, pekatariak
harengan babesten dira zure barkazioa eskatuz. Haren edertasuna begiratzean, pekatuaren beltzetik askatzen saiatzen dira. Eta haren hitzak eta ejempluak hausnartzean, zure semearen aginduak betetzeko deia entzuten dute. Haren bitartez, aingeruek zuri kantatzen dizute pozez beterik, eta guk ere haiekin bat eginez, apalki kantatzen dugu zure gorespena. Santo, santo, santua, dire guztien lainko gauna. Zerulurra berberik dauzka zure bizia, Osana zeruko jenea. Bedekatuak gaunaren izenean datorrela, Osana zeruko jenea. Zuk aita, gogoa dituzu beti gizon emakumeak, eta ez duzu nahi haiengandik urruti egoterik. Horregatik bidali zenuen guregana zure seme maitea. Jesus gu salbatzera etorri zen. Gaixoak sendatu zituen eta pekatariei salbamena eskaini zien. Guztiei zure maitasuna erakutsi zien, eta aurrak beregana hartu eta bedeinkatu egin zituen. Horregatik gaude eskerronez. Ez gara gu bakarrik jauna zu goratzen zaitugunak. Lurraren alde guztietan goratzen zaitu zure herriak. Eliza osoarekin batean otoitz egiten dizugu. Francisco gure eta santuarekin, eta Fernando gure gotzainarekin. Zeruan Birjina Mariak eta apostolu eta Asisko Francisco eta santu guztiek beti eskerrak ematen dizkizute. Aita guzti santua, zuri gure eskerrona erakusteko ogia eta ardua ekarri ditugu. Egin daitezela guretzat Jesus zure seme piztuaren gorputz eta odol. Horrela eskainiko dizugu zure bihotz onak guri eman digun doaino. Arratsalde batez, Jesus, hil baino lehen, mahaian zegoen bere apostoluekin. Mahaitik ogia hartu zuen eta zuri eskerrak emanez, zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik. Hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena. Gero, afalondoan, kaliza ardoz bete hartu zuen. Eta zuri eskerrak emanez, bere adiskideei eskaini zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik. Hau nire odolaren kaliza da eta. Itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Ide da bizu zerala jauna, zu berriz etorriaren, alderua berri ona. Jauna, Jesusek egiteko esan ziguna egiten dugu orain.
haren heriotza eta piztuera ospatzen ditugula, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkitzugu. Jesusek zuregana eramaten gaitu, onar gaitzatzu hauekin batean. Hainbeste maite gaituzu naita, utzi ezaguzu mahai honetara etortzen. Espiritu Santuaren pozean denok bat eginik zure semearen gorputz odolak hartzeko. Zuk, jauna, ez duzu behin ere inor ahazten. Horregatik otoitz egiten dizugu maite ditugun hildakoentzat, eta lur honetatik zuregana joan diren guztientzat. Gogoan izan, jauna, oinazetan eta nahigabe artean bizi direnak. Zeurea duzun kristauen familia osoa eta munduko gizon emakume guztiak. Jainko gure aita, zure semearen bitartez egiten dituzunak ikusita, harriturik gaude eta berriz ere gogoratzen zaitu. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jaungoiko ahal guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, beldur gabe kanta dezagun. Gure aita zeruetan zarena, santu izan berri zure izena, etor berri zure regnua, egin berri zure naia, zeruan bezala lurrean, eman duzu gaur, egunoreako ogia, barkatu gure zorra, guk ere gure zorronek, barkatzen diegu ezkero. Ez gaitzatzu guztiten taldian erortzen, baina atera gaitzatzu gaitzen. Atera gaitzatzu jauna gaiz guztietatik. Emaiguzu pakea gure egunotan. Zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Zurea duzu erregetza, zureak ospe eta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo jauna, zuk esan zenien apostoluei, bakea uzten dizuet neure bakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure naia den bezala, emaiozu elizari, emaiguzu guri bakea, eman batasuna. Errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren bakea beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Emaiogu bakea elkarri. Jangoikoaren bildotza, zuk entzen duzu munduko pekatua. Errukin jauna, Jangoikoaren bildotza, zuk entzen duzu munduko pekatua. errukin
Ona hemen Jaungoikoaren bildotsa. Ona munduko pekatuak entzen duena. Zoriontsuak Jaunaren maiontara deituak. Jauna, ni ez nahi Señor, zu nire etxean sartzen. Gurekin egon, gurekin Jauna. Gurekin egon, gurekin Jauna, oraino dugun hitz egin. Heldu da gaua, iluna, gurekin egon, gurekin. Zertaz mintzo zineten bihotzilun, ibili zola bihotzilun. Ara Jerusalenen eren egun, eso zildela eren Gurekin egon, gurekin Jauna, oraino dugun hitz egin. Heldu da gaua, iluna, gurekin egon, gurekin. Utarteko jendeak bizi dena, omen dabiltza bizi dena. Izon zentzugabeak zein epela zuen bihotza zein epela. Gurekin egon, gurekin Jauna, oraino dugun hitz egin. Heldu da gaua, iluna, gurekin egon, gurekin. Egin dezagun otoitz. Zure semearen gorputz odolak hartu ditugu Jauna, zurekin paketzen gaituen sakramentua. Emaiguzu Maria Virginia Santuaren otoitzez, zure errukiaren doaina eta betiko askatasunaren saria. Jesu Kristo gure Jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin. bedenka zaitzatela jainkoa alguztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santua.